Kaixo, presgarako ikastaro batean gaude, matematika aberatsa gurizkaz eta guirezkuizekin ikastaroa. Ikastaro honetan ikasekogu galdetegiak egiten, Moodle batean, guirezkuiziz tresna erabiltzen. Lehenago, bideo honetan ikusikogu zelan antolatu galderak, zelan antolatu kategoriak, lehenago zer diren, eta zertarako diren kategoriak. Gure asmoa da galdetegi bat sortzea, galdetegi bat galderen multzo bat da, eta galdera hauek hartuko ditugu galdera bankutik. Baina galderak sortu baino lehenago, gero gordetzeko galderak oso ondo antolatuta eta ordenatuta erraz izateko bilakera galdetegia nahi egin dugunean, antolako ditugu kategoriak. Horretarako joango gara gure ikastaroa. Nire kasuan ikastaro hau da, matematika aberatsa, guirizkaz eta guirezkuiziz. Ikastaro honetan irakasle nago eta zuek ikasle. Antolatuko gu hemen ikastaro honetan kategoriena atala. Orain, ez dugu behar botoi hau emon, ez dugu aktibatu behar edizioa kategoriak antolatzeko. Gero, galdetegia sortzen dugunean, aktibatu egin behar dugu edizioa. Joango gara, kudeaketara, eta hemen bilatu galdera bankua. Sakatuz gero, hemen agertzen da sortzeko galdera bat, baina ez dugu sortuko baizik eta kategoriak antolatuko dugu. Hemen daukat editatu kategoriak atala, badaukat eginda zerbait, ez luzatzeko asko bideoa, eta antolatuko ditut kasunetan mailak kontuan izan da. Sortu ditudan kategoriak ateratzen dira garatu honetatik, hau izango da hasiera, eta sortu dut kategoria bat maila bakoitzako. Ikusten baduzue, falta da laugarren mailakoa, orain sortuko zuek ikusteko zelan sortzen den, eta matematika bigarren mailarako, batxilergoan, zientzietan. Zelan sortzen da kategoria berri bat. Joango gara hona, aukeratzen dugun non nahi dugun egon, eta esan dudan moduan, honen barruan egongo da, beraz, badeko hemen, beste bat izan ez gera, aukeratzen dugu hemen dagokiona. Hau denez, horrela utziko idatziko izena, izango da laugarren DBH. Zerbait nahi badugu komentatu, komentatu deskribapen bat txiki bat, izaten da komenigarria, baina orain ez dut egingo. Hemen gehitu kategoria botoian, klik egin, besterik ez. Eta, ia agertzen den. Agertu da hemen justu amaieran. Nahi dugu, nahi nuke, hemen honen azpian egon, ez? Egin gogu, gezi honekin jango gara gorantzen. Leku bat, gorantza, beste bat, barkatu, gorantza beste bat, eta badago nahi dugu lekua. Eta orain falta zaigu matematika birako kategoria bat, era berean, leku berean garatu hemen, eta izena matematika B. Ez dute deskribapena idatziko, beraz, gehitu kategoria botoian klik egin besterik ez. Eta, agertzen da alfabetikoki, nahi dugune
lekuan. Nahi izanez gero, alako bat antolatu pues, blokeka edo lehenengo ebalazioa, bigarren eta hirugarren ebalazioa sartzeko galderak, egin dezakegu. Adibidez, antolatukot lehenengo mailarako 3 ebaluazioa sartzen. Orduan, nahi dut lehenengotik atera eta hemen idatzikot lehenengo ebaluazioa. Gehitu kategoria eta ikusten duzunez hemen agertzen da. Horren beste egingo nuke bigarren eta hirugarren ebaluaziorako, baina egia esan ez dut nahi eta orain egingot zuek ikusteko zelan ezabatzen den, gurutze honekin klik egin eta ezabatzen dugu. Bueno, besterik ez, hau izan da bideoa azaltzeko kategoriak zelan antolatu. Gero galderak sortzeko.